Nazioek mundua dute trabatu, nekazarion bizimodua. 2011 urtean hasi zen Tosuko proiektua, hemen Tosuko Landan Ibarbengoako metro geltoki alboan, hortu proiektuagaz hasi ginenean. Eta gero 2014 urtean izan zen lehenengo resistentzia kanpada, obrak baseto zelaren zurrumurrua zegoelako, eta resistentzia kanpada horretan desjabetxeak gelditzea lortu zen, horrela obrak atxeratuz. Resistentzia kanpada honetan desjabetxeak gelditzea lortu zen, 2016ko amaieran abenduan obrak esleitu ziren ja guztiz, eta orduan abendurako, urtarrilerako, 2017ko urtarrilerako obrak hastekoak ziren. Orduan horri aurre egiteko bigarren resistentzia kanpada ditu zen, 2017ko urtarrilean, eta resistentzia kanpada honen ondorioz, enpresak Eusko Jaurlaritzari jakinarazi behar izan zion, ezinezkoa zela obrak hastea, eta orduan tarte horretan kontu burokratiko eta judizial guztia martxan ipini ziren gu hemendik botatzeko. Eta ja kontu horiek amaitu egin dira, eta horregaitik abuztuaren 31an resistentzia kanpadarako deia egiten dugu, hirugarren resistentzia kanpadarako. Esan ez hori, birritan obrak gelditu ditugula, eta hirugarren honetan obrak behin betiko gelditzea lortu behar dugula.